Egunon eta ongitorri guztiei, eskerrik asko gonbidapenagatik. Hablando con los vascos, Martín Ugalde Hablando con los vascos liburuan elkarrizketa ugari azaltzen dira, eta besteak beste Koldo Mitxelena eta Jose Miguel Barandiaran elkarrizketak azaltzen die. Eta biek bat datoz, esan ez, hemengo gizakie Kromainon hartatik datorrena dala, oain dela 8.000 urte, gutxi gora bera, naiz oso ni zintzilarie baino. Eta ikusten dugu garai hartako gizakiak, kobazulotan inguru dauden kobazuloetan da, ze marrazki egiten zituzten, ze eizatzen zuten jakin dezakegu, eta horri buruz museotan eta ekain berrin da hoietan ikus ditzakegu, ezta? Jabetzen gara nola, itxura bat iten dugu behintzat nola bizi izan duzien. Baina, inun ez da azaltzen ze hizkuntzatan hitz egiten zuten. Hoi faltan botatzen dut eta nik alegin egingo dut Gipuzkoako Foru Aldunditik hizkuntzari buruzko panelen bat sartzeko museotan edo olako lekutan. Orduan, teoria horren arabera, pentsatu dezakegu, garai hartako hizkuntzaren ondorena izan leikela gaur egungo euskera. Hoi batetik. Eta gaur berriz etorri gea 8.000 urte ondorenen ingurune digitalean euskera lantzea. Eta gaina posizio oso honen dagoela badakigu munduan zehar beste hizkuntzen artean. Beraz, horre frogatzen duena da, garai hartako gizakiarentzat eta 8.000 urtetik ona bizi izan den pertsonentzat gure hizkuntzak balio osoa izan duela bere garapenerako, eta horixe da gure erronka, bai Gipuzkoako Foru Aldundiarena eta baita beste erakunde ona, ezta, erabilera, euskararen erabilera. Jakina, ingurune digitalean oso posiziona daukagu eta gaztek dira hemengo etorkizuna, gaztek egin behar dute euskera eta behaiek eutxi behar diotenez, tresna guztiak eman bertzaizkio eta horregatik jardunaldi honek bere biziko garrantzia du. Beraz, besterik ez dut esan behar, eskerrik asko.